Bueno, para seguir sabiendo más sobre la economía plateada, Silver Economy-ri buruz gehiago jakiten jakiteko, sektoreko erreferente bat gonbidatu dugu. Juan Carlos Alcaide da Aureneko presidentea eta Silver Economy liburuaren egilea. Egunon guztioi, Juan Carlos, lagunduko diguzu mesedez, orain arte ikusi dugun guztia laburbiltzen. Bai, oso interesgarria da. Entzun ditugu hainbat itzaldi. Hainbat tag odei edo ikusi dugu, baina hitz gako bat dago, teknologia. Horrekin laburbilduko genuke guztia. Tag odei horretan ikusi dugu etorkizuna, berrikuntza, eta argi dago bat, dena dagola lotuta, elkar lotuta. Nik laburpentxo bat egin dut, hitzaldi guztiena, entzun dugun guztiarena, eta nirea aurkeztu baino lehen, nire laburpena aurkeztu nahiko nizueke. Oso eskematikoki aurkeztuko dizuet. Tag edo etiketa odei honetan gako hitza teknologia da eta argi dago etorkizun handiena duen kontzeptua H tech dela, hau da, teknologiarekin lotutako guztia. Gure hemen kide guztiek, ubikare batiok, resibok, denek aipatu dute zerbait, adimen artifizialarekin lotuta zegoena. Adimen artifiziala datu elikadura edo, ez? Datu elikatzea oso ederra da kontzeptua. Datua elikatzea eta datu horiek aztertzea funtsezkoa da Silver Economy-ari dagokionez gaur egun ikusi dugu robot bat, hemendik agertokitik bera joan nahi zuena. Zergatik han funtzionatzen du robot horrek? Datua badaudelako eta badelako adimen artifizial bat elikatzen duena. Gero domotika, konektatutako etxea, hiperkonexioa, hori da, izan da hitzaldi guztien ideia nagusia. Teknologia eta pertsonalizazioa. Aurkezturiko kontzeptu guztiek, eta hor ikusi dugu odei horretan, guztiek konektatzen dutek pertsonalizazio kontzeptuarekin. IoT zitzen dugu Internet of Things, baina portaeren internetaz ere hasi gara entzuten. Hau da, sentsoren bitartez ezagutu ahal izango dugu, ba Mercedes gaur hiru aldiz jaiki dela komunera joateko, edo ez dela behin ere jaiki eta 8 ordu daramatzala komunetik pasagabe. Beraz, Mercedes Andrearen errutina horiek zaindu egin behar dira, ikusteko zer ari den gertatzen, zerbait ez dabilelako. Ondo Mercedes etxean. Ondorioz, rutinak monitorizazioa da bigarren kontzeptua. Pertsonalizazioa da bigarren terminoa. Zaintza, vigilantzia, monitorizazioa, teknologiaren bitartez. Hirugarren ideia, nire ustez, da Silver Economy ez dagoela lotuta etxearekin bakarrik, naiz eta funtsezkoa zentrala izan. Esan digute pertsona gehienok nahi dugula gure etxean zartu eta gure etxean egon ahalik eta gehien ikusi dugu bideoetan. Baina bada une bat, erabakitzen duguna egoitzara joatea, eta hortaz teknologia eta zaintzak ikuspegi bikoitzetik jorratu behar dira. Egoitza eta etxea, etxea eta egoitza. Eta Silver Economy bi munduekin dago lotuta, ezin da bakar batean zentratu besteari bizkarra eman da. Beraz, kontzeptu gakoa da zaintza, zaintza zauden lekuan, baita ere kalean. Bada teknologia aukera ematen diguna pertsonak zaintzea kalean daudenean, Mercedes Andrea kalean dagoenean, badidez, ikusteko ea eroriko bat hartu duen edo ez. Beraz, hitzaldi guztien laburpen bat egiteko, esango genuke Silver Economy eta teknologia, ez dagoela bakarrik pertsona helduen gana orientatu da, badira, hiru gizatalde, hiru kolektibo, aukera emango digutenak, gailuei etekin handiena ateratzeko. Noski, adineko pertsonak, baina baita ere, senideak eta zaintzaileak. Ondorioz, tag odei honetan ikusi dugu familia hitza. Familia ezinbestekoa da. Zaintzaileak, familia eta adineko pertsona. Gailuek erabilgarri izan behar dute, erabil erraz. Eta adineko entzako eginda egon behar dute, adineko pertsonekin.
ze egiten badugu ba, tresna sofistikatu egia. Adibidez, Rosa Monteroren La Tribuna irakurtzea gomendatzen dizuet, El País egunkarian, joan den asteburuan. Egiten dira aplikazioak adineko pertsonentzat, baina askotan ez dakite horiek erabiltzen, adibidez mugikor batean. Ze 76tik urtetik gora, smartphoneak ez dira gehiegi erabiltzen. Beraz, laugarren ideia litzateke familia zaintzailea adineko pertsona hor egon behar direla erabat koordinatuta. Nire ustez bada kontzeptu bat oso ondo labur biltzen dituena gaur goizeko hitzaldiak. Hau da, tek, euki behar dugu, baina ez dugu astu behar touch. Hau da, teknologia izan behar dugu, baina giza ikutua funtsezkoa da. Bideo guztietan ikusi dugu, Batioren proiektuetan, Naiaren proiektuetan, robotika soziala konpaik egin duena, denek hitz egin digute teknologiaz, baina giza ukitu horretaz, touch horretaz, ezinbestekoa bai da. Gailuak, bai, pertsonentzat, pertsonekin, eta azken ideia litzateke gailuak eta zerbitzuak osagarri eta orientatuta egon behar direla, ze gailuak bere horretan bakar-bakarrik ez dute funtzionatuko. Zerbitzuak teknologia gabe ere ez lirateke nahikoa. Beraz, ondo iruditzen bazaizue, nire ideiak aurkeztuko ditut orain, eta sakonduko dugu ba aurkeztu duan honetan guztian. Jarraituko denik? Se habla en el mundo del marketing, eta marketing munduan eta bezero esperientzian eta erabiltzaile esperientzian hitz egiten da omnikanalitateaz. Nik uste dut hitz hau oso polita dela, omni, que oso zaindua egotea esan nahi du, monitoreoa, kontrola, pertsona zainduta dagoena beti, ez kuskusian ibiltzeko nahiagatik edo zurrumurrutan ibiltzeko gogoagatik, baizik eta Batio bitartez eta Resibosen bitartez ikusi dugu nola ahotsaren erabilerak indar gero eta handiagoa duen. Nire ustez etorkizun oso handia dugu epe labur eta ertainean eta hemen ari nahi zaintza kognitiboaz. Zer da kognitiboa? Kognitiboa da ezagutzarekin zer ikusia duen oro. Eta zer ikusi du ezagutzarekin? Hau da, datu elikatze hori edo elikadura hori. Eta adimen artifiziala. Nire iritzi apalean, etorkizuneko zaintza, etorkizun hurbilekoak zer ikusia du adimen artifizialarekin eta zer ikusia du datuekin eta azterketa etengabe batekin. Zaindu egin behar dugu, touch gehiago egon dadin. Hau da, zaintzak badu osagai guztiz humanoa. Adimen artifiziala eta big data oso garrantzitsuak dira. Ez dugu ahaztu behar, arrakala digitala dagoela. Texos, Vodafone, fundazioak esaten digu, arrakala digitala 74-75 urteetan dagoela une honetan. Eta ni orain justu proiektu batean nago, eta konturatzen ari naiz, adin honetatik gorakoak arazoak dituztela smartphonea erabiltzeko. Ondorioz, haiei teknologia eman behar zaie, bai, baina erabilgarria, adiskidetsua. Beraz, gauzak egin behar dira adineko entzat, bai, baina gauzak egin behar dira adinekoekin batera, ze askotan gauzak egiten ditugu teknologoek pentsatzen dituztenak teknologoentzat edo 35 urte dituzten senideentzat eta smartphonea sakelean dutela jaio direnak nolabait esateko. Beraz, oso garrantzitsua da kontutan hartzea silver ekonomian publiko heterogeneoak ditugula. Ari gara silver ekonomikoa hitz egiten, adineko hitz egiteko, baina hori zer da? Definitu beharko da. Zer da adinekoak, 70 urte dituztenak, 70 urte dituztenak egunkari digitala kontsumitzen dituzte tabletetan. Eta erruz gainera. Eta bideotan ikusi ditugun pertsona batzuk erabat sinetsitean nago smartphone batekin ez dakitela zer egin. Zuk erakutsi diezaiekezu, ba nire izeban Barujarekin egiten dudan bezala, 80 urte ditu. 40 urte saiatu naiz smartphone bat erabiltzen
erabiltzea, WhatsAppak eta argazkiak erabiltzeko, baina oso azkarra da. Baina bere pentsamendu arkitekturaren kontra doa. Ez baitu ohiturarik eta asko kostatuko zaio. Behar bada teknologia desberdinetara joan behar dugu. 70 urteko profila duten pertsonentzat edo 80 piko dutenentzat, beraz publikoa heterogeneoa da. Beste ideia bat guztiz garrantzitsua. Silver ekonomian eta frogatu da hitzaldi guztietan eta ikusi dugu batiorekin, ikusi dugu kase residenziali buruz hitz egiterakoan, ze mutu madrileñak duen rola ubikarerekin. Hainbat publiko daude, alde batetik dugu adinez nagusia, baina badugu osagai oso garrantzitsua. Hau da, silver ekonomika oso garrantzitsua izaten jarraitzen du administrazio publikoan. Silver ekonomiak mogitzen duen 70%a administrazio publikoa da. Epe laburrean merkatu pribatua zabalduko dela espero dezakegu, baina gaur egun merkatua B2G da. Hau da, gobernua. Eta noski, eta argi eta garbi bilakaera bat dago egoitzen mundutik eta zerbitzuen munduan eta higiezinen munduan. Esaten diguna, silver ekonomiaren barruan hainbat merkatu daudela. Eta partikularraren munduan, adinez nagusiak erabakitzen du, adinekoak, ba, batzuetan. Egia dena da, negozio ereduak diseinatzen ditugunean, kontotan hartu behar dugu, oso nagusiak diren pertsonak, zoritxarrez ez dutela beti erabakitzen. Ze badira elementu batzuk beren etxeetan, robotikarekin notuta daudenak, eta badaude elementuak, finantza erabakiak, ba, seme alabek hartzen dituztenak. Beraz, oso pertinentea da, aztertzea, ba, kolektibo desberdinak daudela, eta silber ekonomikoan kontuan hartu behar dugu familiaren profila eta baita ere zaintzaileen profila, oro har guk eskuartean dugun arlo honetan behintzat. Prediktibitatea, pertsonalizazioa, ekintza, prebentzioa, hitz asko daude perekin hasten direnak, eta orantxe konturatu naiz gainera. Teknologiaren bitartez, berriz ere esango dut, hitz funtsezkoa silver ekonomian, eta gainera ekitaldian ikusten da, da big data eta adimen artifiziala. Bien arteko nasketak uzten digu pertsonalizatzen, pekin hasten dara bai, prebentzioa egiten, teknologia bidez gai izango gara osasun krisi bat aurre esaten pertsona batengan. Datu masa kritiko bat dugunean aurreratu egingo gara. Eta jakingo dugu, Mercedes Andreak, ba bueno, iktusak izan dezakela. Kontu zibili behar da, ze bere profileko pertsonek horrelako krisiak izaten baitituzte garun mailan. Eta horrek uzten digu aurre ikusten ze jokabide egon daitezken, eta ze joera egon daitezken herri batean, udalerri batean, eskualde batean, Gipuzkoan esate baterako. Beraz, adimen artifizialaren bitartez eta dataren bitartez kontrolatu ahal izango dugu Mercedes Andrea, baina bitere herria, udalerria eta etorkizun hurbila. Gure aukerari dagokionez, gure ekintza, gizarte ekintzari dagokionez, eta proaktiboak izango gara horrela. Ondorioz, mesedez jainkori erregutu beharko diogu teknologiak lagun diezagula. Handitu egingo da mendekotasuna, demografia hor dagoelako, beraz, adimen artifiziala gure salbamena da. Hitzez hitz esan da. Atzak gurutzatu beharko ditugu eta inbertitu beharko dugu lagun diezagun. Beraz, lasaitasuna eiderrek esan dugu. Bueno, ze ondo, gerotak gehiago, lan egin dezakegulako, lasaitasuna handiago batea eskaintzeko etxei. Hau da, gakoa. Guk etxean zartu nahi dugu eta nahi dugu lasai egon. Sentsoreen bitartez, kamera bidez edo ez, ze batiok esan digu, pertsonak, ba, bueno, sentitzen dutela, beren bizitza sartzen direla kamerak. Baina, elementu askoren bitartez, kontrolatu dezakegun,
pertsonei erakutsi adi gaudela, ba, eta gainera lastandu ditzakegula pertsonak behar duten une horretan. Ze gainera beren historio, bizi historioa ezagutu dezakegu resiboxen bitartez, jakin dezakegu zein den pertsonaren profila hartzen ditugun ohar guztien bitartez, bere biomedikoan eta bere historialean. Kasu honetan, etxean bizi den pertsona bat, zaintzailea oporretan baldin badago, eta beste pertsona bat baldin badago, ba, biteiratu diren datuei esker, bio horri esker, ba, pertsona berri horrek laztandu dezakeze, badaki zein den bere historikoa, zeintzuk diren beren oinaze, minak edo lakiak. Beraz, teknologiaren bitartez, bueno, iaia esan dut biba teknologia, baina bai, eske, hola esango du, biba teknologia. Ze uste dut adiskide maiteak, teknologiak ez badigu funtzionatzen, benetan jai dugu gizarte gisa. Oso serio esango dut. Uste dut zoragarria dela teknologia eta behar beharrezkoa funtzionatzea. Yo creo que hemos hablado a lo largo de toda la mañana. Goiz osoan aipatu dugu zaintzaren kontzeptua. Uste dut denon gogoan dagoela zaintza premiazkoa dela mendekotasuna dagoenean, askortasuna hitz egin da. Premendekotasuna, aurre mendekotasuna litzateke. Baina badira gauza gehiago, nik uste dut etorkizunean, ba, egongo dira gauza guzti zoragarriak. Eta entretenimendua da beste hitz bat, ni duela gutxi, ni soziologoa naiz, eta ikerketa bat egiten ari nintzen, kualitatibo bat, enpresa bat entzat, oso sendo da bilena teknologia arloan, adinekoen teknologian. Eta enpresa honek, nahi du Telecincokin lehiatuko den zerbait egin. Bueno, baina ze buruti jota nago? Ez nago buruti jota. Ez da zaila. Besterik gabe, bos, pasei, zinema, eduki hornitzailekin hitz eginez, posible da Izeba Marujak, 91 urte betetzear dagoena, ba, Alexa antzeko bati esatea, jarri Marujita Díazen zerbait, Sara Montiren zerbait, edo Vicente Parra, edo garai bateko antzezle baten filma bat jartzeko, zine debarrion agertzen den horietako bat. Lan egin daiteke entretenimenduan, baina baita ere jakin zeintzuk diren pertsona batek dituen zaletasunak, hau da, epidemia bat baitugu epidemiaren barruan, adinekoen bakardadeak. Datuak aztertuz gero, benetan kezkagarria da zenbat pertsonak pasatzen dituzten egunak, hilabeteak beste gizaki bat ikusi gabe. Hau, benetan, bueno, erotu egiten zara, hori horrela egon ezkero. Ni lehengo astean hiru egun egon nintzen etxean bakarrik, nire ikusi gabe uste nuen, ba, bueno, zerbait gertatuko zitzaidala. Bueno, afinitatea lantzea ondo dago. Adimen artifizialaren bitartez, adin berri horretan ari da lanean. Oso garrantzitsua da bakardadea nahi ez denaren aurka egitea, ez da nahastu behar bakardadea eta bakarrik egon nahi izatea. Adibidez, bakarrik egotea liburu bat irakurtzeko, eta horretarako bakarrik egon behar dut. Baina desberdina da bakarrik egotea ez daukadalako norekin egon. Beraz, badakit Erresuma Batuak baduela osasun bakardadearen ministerio bat eta horrelako gauzak. Lan egin behar dugu beraz, adimen artifizialak lagundu diezagun jende, antzeko jendea bilatzen, gure herrian beste jaun batzuk, beste andre batzuk, badibidez lora zaintza gustatzen zaiena, edo sukaldatzea, edo hau edo bestea gustatzen zaiena. Beraz, ez pentsatu teknologiak bakarrik balio duela mendekotasunarentzat. Badira teknologia batzu balio dutenak beste gauza batzu bentzat. Eta zahartzea aktiboak, ni orain aholkulari naiz startup batean, Kataluniako startup batean, eta lanean ari dira adinekoekin, APP baten inguruan, ariketa fisikoa egiteko etxean, baina elkarrekin parkean. Eta badituzte bideoak YouTubeen, eta bar, hau da, aktiboki zahartzea beste pertsona batzuk teknologia erabiliz horretarako. Baina ez dezagun ahaztu zein den testu ingurua. Nola ematen dira zerbitzu basilber ekonomian, ze garrantzia duten egoitzek, eta baita ere osasunak ze garrantzia duen.
ez da atera odeietan eta ez ere itzaldietan. Nire ustez, urrats bat eman beharrekoa da eta alik eta bizkorren interoperagarritasuna. Beharrezkoa izango litzateke, bueno, segurunez jadanik gertatzen da eta kaserrek bikain handuko du segurunez, baina beharrezkoa da egoitzak partekatzea administrazio publikoarekin, Osakidetzarekin kasu honetan, duen informazio guztia pertsonen inguruan. Horrela, alderdi informatibo hori historikoan grabatu dena, Mercedes Andrearenak, ba lehen arretakoek ere izan dezaten. Medikura joten ganenean, informazio honek balio asko eskaintzen du. Beraz, sistema informatikoen arteko konexioa eta datuen elikatzea beharrezkoa da. Datuak digeritu egin behar dira modu kolektibo batean. Nire ustez hemen etorkizun oparoa dago. Ez dugu zaintzen, ez dugu zendatzen, guk zaindu egiten dugu, hori izan digute goitzetan, horregatik beharrezkoa da koordinatzea osasun sistema, egoitza sistemekin, sistemarekin eta baita ere etxean ematen diren zaintza zerbitzuekin. Amaierara iristen ari naiz eta orain aipatu nahi dizuet beste zerbait. Benetan zoragarria iruditzen zaidena eta da Morabeken paradoxa. Ez dakit entzun duzuen Morabeken paradoxa. Hau da, ezkerreko zutabera kurtzen ari naiz. Pentsamendua razonatu humanoa adimenduna eta razionalak eskatzen ditu, konputazio gutxi eskatzen ditu, baina gaitasun sensorial eta motorrak, kontzientez direnak eta partekatuak beste animalia askorekin, ahalegin konputazionala handiak eskatzen ditu. Hau da, nire 11 urteko semeari azalduta, errespetu osoarekin. Tech eta touch. Kombinatu egin behar da teknologia gizakien zaintzarekin beste batzuk laztantzen dituztenak eta teknologia bikainetan oinarrituz, gaur goizean hemen ikusi dugun bezala. Baina ez aztu, batez ere erabakiak hartzen dituztenak arlo publikoan, funtsezkoa dela hobetzen joatea zaintza sistema. Pertsonekin, konprometituta sentitzen direnak beste pertsona batzuekin soldata baten truke. Ondorioz oso garrantzitsua da, beharrezkoak izaten jarretuko dute. Zenbat eta pertsona gehiago, hobe, zaintza sisteman. Europar Batasunak esaten digu 2050 urtean, hemendik 28 urtera, sortu egingo direla 80 eta 100 milioi lanpostu zaintza arloan. Gizarte robotika bai, domotika baita ere, baina pertsonak, mimatzen dituzten pertsonak batez ere. Eta bereziki teknologia erabiliz, baina pertsonak mimatzen dituzten pertsonak ezago ies biderik. Kontzeptu bat oso funtsezko egiten zedena da zaintzaile haunditua. Hau da, oinarritu egiten dena bation, konpaiko robotean oinarritzen dena, eta bikaintasuna egiten ditugun adinekoari ematen dizkiogun laztanetan. Baina funtsezkoa da ez ahaztea silver ekonomia pertsonekin duela zirikusia, adineko pertsona sartzen dituen pertsona dituela erdigunean, beraz, zaintza aumentatu hori. Ahotsa ikusi dugu, hainbat adibidekin ikusi dugu, Resiboxen batez ere. Baita ere ikusi dugu konpairen kasua, roboten kasuan, odeiaren kasua ere bai, eta robotika soziala ere. Hauek dira, seguruenez, sintetizatzen, guztia sintetizatzen duten elementuak. Beraz, osasuna eta teleosasuna, pertsona zaintzea bere etxean, baita ere erorikoen prebentzioa automatizatzea hainbat prozesu, pertsona hartzateko orduan, laguntzaileak eguneroko bizitzan. Hau guztia, testu inguru bada non lehen esten den zaintza, baina beti ere teknologiaren laguntzarekin. Etorkizun baterantz goaz, non adinekoak oso zaharrak izango diren, eta adinekoek ere zainduko dituztenak,
beti ere testuinguru profesionaletik kanpo. Hau da, gaur egungo etorkin seme arabak zainduko dituzte, eta hoe guztiak pultserak erabiliko dituzte, eskumuturrekoak, domotika etxean eukita, teknologia beti ere zaintza sistema baten erdian non lastanak izan behar duen nagusi. Eta hau kontzeptu funtsezko bada gaur egunean. H-Tech delakoa. H-Tech adineko pertsonak zaintzeko, etxea automatizatzeko, kalitatezko mugikortasun bat izateko hainbat gailuren bitartez, hobetu alizateko osasunaren kontrola, eta indarrazkoekin iristen ari da H-Tech delakoa. Eta zarantzarik gabe teleasistentzia proaktiboa. Teleasistentzia prediktiboa. Eta ondorioz, azken laburpen bat egingo dut nire aurkezpena. Tech, baina touch. Ez aztu, funtsezkoa dela pertsonen zaintza. Pertsonek, pertsonak mimatzen dituzte teknologiaren bitartez. Eskerrik asko zuen arretagatik.